vista, porro. Katxi, correcta, larga vista. No te da. Nik ikusi dut, Ara? Nik ikusi dut. Behi tartean da bilan, behiekin hitz egiten eta bereiekin. Gaur kontentu dago, hemen behiekin solasean aritu, eta eskubilate oso gustora daugela, hemen iztu eta baserrian. Bueno, gure behiek, beak esan duen bezala, erreginak bezala bizi die gure baserrian. Goizean goiz esnatzen dira, eta jetzi egiten ditugu. Gero, eguraldi ona baldin badago, gaur politia ematen aterako dela, zelaiera ateratzen ditugu, lasai, egun guztian zer hemen egon daitezen. Aztutzeko, Belarra gainera zelaian dagoena osasuntxo da beraientzako, bizirik dagoelako. Eta honela, beraiek kalitatezko belarra handia jaten zutelako. Izu eta ezearekin. Behiak esnetarako dauzkagun behia zelaian utzi ditugu, baina hemen txekor txikiak, bigaiak, denak daude. Orain ikustea jugo gea, bale? Eta aldan, lasaien ibili behar dugu danok, bale? Bestela bidurtu egiten dira eta gudenoki. Bale, iztu eta baserrian txekor txikiak jaiotzen danetik. Esnea kalera eramaten dugun arte, dena kontrolatzen dugu. Bai, dena familia kontrolatzen dugu. Dituk, maixuxen, on aiket ama, eta txiki zienen. Osea, oain aitona eta amona geanak, horrumek. Eta hau, birraitona, hori neurrekoa, ordizin txapelketa irabazita. Zuen aitona, bai, zuen aitona.